Durangoko jesuitak ikastetxeko lau ikaskide gara, eta saskigintza tradizionalari buruzko bideo bat prestatu dugu. Making of-a nolakoa izan den azaldu nahi dizuegu. Beste zer baino lehen, kultura ondarea zer den ikasi genuen, kontzeptu hori berria zelako guretzat. Horretarako, lehiaketaren webgunean dagoen tutoriala ikusi genuen, eta zalantzak ikastetxean galdetu genituen. Ondoren, atsegin genuen gai bat bilatzen hasi ginen. Argi geneukan gure herriarekin, Durangorekin, erlazionatutako zerbait izan beharko zuela. Gutariko baten aitaren laguntzarekin, ohiko lanbidekin eta kirolekin erlazionatutako pertsona interesgarrien zerrenda egin genuen. Azkenean, saskigintza tradizionalari buruzko lana egitea erabaki genuen, Juan Onzueta, Euskal Herriko azken saskiletako bat, Durangon bizi dela baliatuz. Bere telefono zenbakia bilatu genuen, eta deitu egin genion, gurekin elkartzeko prest egongo litzatekeen galdetzeko. Semearekin hitz egin genuen, eta oso modu atseginean, Juan jada oso pertsona nagusia zela esan zigun, eta pixka bat nekatuta zegoela. Baina Beatriz Unzueta, peralabak, oso pozik emango zigula laguntza. Ondoren, saskigintza tradizionalari buruzko informazioa bilatu genuen. Interneten eta udal liburutegian. Beatrizekin elkartu aurretik gutxieneko ezaguntza izateko. Horren ostean, bideoaren egitura definitu genuen. Orokorrean, lehenengo storyboarda zehaztuz. Beatrizekin izan behar genuen lehenengo itzordura joan aurretik, elkarrezketa ondo prestatu genuen. Alde batetik, ze galdera egin beharko genion. Bestetik, zer eraman behar genuen eta amaitzeko egin beharren banaketa. Neskak, irekiagoak gara, eta guk izango ginen galderak egingo genituenak. Xabik bideoa grabatuko zuen, eta galderrek argazkiak aterako zituen. Artisautza tailerraren barruan, Beatrizek saski bat egiten zuen bitartean, bere familiaren historia kontatu zigun, bere aititak saskigile lanbidea ikasi zuenetik. Galdera asko genera matzan prestatuta, baina gutxi batzuk baino ez genituen egin behar izan, erantzun asko Beatrizek aurreratu zizkigulako. Reflex kamera bat erabili genuen, bideoa grabatzeko zein argazkiak ateratzeko. Kamera konpaktu bat ere eraman genuen, tripode txiki batekin, bigarren planoan grabatzeko. Baina tailerra oso leku estua da, eta ez genuen bigarren kamera hori jartzeko leku egokirik aurkitu. Agurtu aurretik, Beatrizek Xabier Amorosek idatzitako La Cestería del Castaño en Durangaldea, Juan Unzueta, liburua oparitu zigun. Liburua, Beatrizek kontatutako guztia osatzeko daturen bat lortzeko erabili genuen. Elkarrizketa egiteko orduan, ustekabe txiki bat izan genuen. Aurretik oso garbi genuen elkarrizketa euskaraz egin nahi genuela, bideoa euskaraz grabatzeko asmoa genuelako. Baina Beatrizek esan zigun erosoago sentitzen zela gaztelaniaz hitz egiten. Beraz, elkarrizketa hizkuntza horretan egin genuen. Horrek aldatu egin zigun pizka bat hasierako ideia, eta storyboarda eta hasierako gidoia aztertu eta aldatu behar izan genituen. Beatrizek esandakoa euskarara itzultzeko azpitituluak sartu beharrean hori kontatutako zuen ofeko ahotsa erabiltzea erabaki genuen. Eta hori izan zen egin genuen hurrengoa, irudiak lagunduko zituen testua idatzi. Hurrengo pausoa, bideoa editatzea izan zen. Lehenengo, guztion artean erabaki genuen grabazioaren zein zati eta zein argazki erabili behar genituen. Eta ondoren, Uxue Mardaraz eta Xabi izan ziren edizio programarekin lan gehien egin zutenak. iMovie programa erabili genuen, aurretik ezagutzen genuelako, eta ordenagailuan instalatuta genuelako. Guk uste baino denbora gehiago eraman zigun, eta lau arratsalde behar izan genituen bukatzeko. Lelokeria dirudien arren, musika aukeratzeak ere denbora asko eskatu zigun. Creative Commons litzentziadun doako musika libra duten webgune ugari bizitatu genituen. Azkenean, hainbat berrikuspen eta aldaketa egin eta gero,
Ikusi ahal izan duzuen bideoa egitea lortu genuen. Lan guztiak taldean egin ditugu, lauok elkarrekin. Bideoaren montaketa izan ezik, oso zaila baitzen lauok batera lan egitea. Usue Mardas eta Zabi izan ziren lan horretan denbora gehien eman zutenak. Dena den, Galderrek eta Usue Artetxe, ni, une oro ikusten genuen zeran ari zen geratzen, eta gure ikuspuntua ematen genuen. Eta Making of-ari buruzko bideo hau grabatzeko ere, prozesu osoa egin behar izan dugu berriro. Espero dugu zuen gustokoa izatea. Thank you.